Bueno, aspaldiko galdera da, ezta? Nola jakin zer egin dudan ikastaroan eta zer ez? Ea dena eginda dudan edo, bueno. Orduan, horretarako, tresna bat erabiliko dugu, hain zuzen ere, ikastaro osaketaren egoera, izena duen blokea erabiliko dugu, bai? Orduan, martxan jartzen dugunean, bloke berri hau agertuko du ikastarotan eta bi aukera ditugu, bai? Alde batetik, ikastaroaren txostena ikusi ahal izango dugu, eta bertan, ikasleek ere, ikusi ahal izango dute, ikusten duzue, hemen daude ikastaroko kideak, eta hemen berriz, ikastaro hortan egin beharreko jarduera guztiak, bai? Piloa dira, 300 eta piko, orduan, nahiko konplexua denez ikustea, nola gidatuko garen? Bueno, kasu honetan, hasieran beti egongo dira jarduera batzuk orokorrak direnak eta bueno, kontuan hartu beharko ez ditugunak, eta hemen, bai, agertuko da unitatearen izena, eta hor segidan egongo dira lehenengo unitatea, eta hor segidan, bai, 1, 2 eta 3, hauek dira lehenengo unitateko jarduerak, eta hemen agertuko da markatuta egina dagoen ala ez, bai? Ondoren bigarren unitatea, bigarren unitatea 2, hirugarren unitatea. Orduan, errexena da ez galtzeko halako nahasmendean hartzea unitatea eta behiratzea unitate hortan zer falta zaidan egiteko, bai? Markatuta ez dagoena egin gabe dago. Nola markatzen duen programak eginda dagoen ala ez? Bueno, modu ezberdina daude. Batzutan izango da, aski izango da ikustearekin, horria zabaldu eta irakurtzearekin, beste batzutan, berriz, irakaslearen feedbacka jaso berri izango du egintzat emateko, eta beste batzutan, bueno, kalifikazio bat jaso beharko du, automatikoki emango diolako jarduera kalifikazioa, eta horren kalifikazioa eman arte, ez du markatuko programak egina bezala, gauza hori. Ados, orduan, bueno, hori kontuan hartuta, hau ez da infaliblea, honek ez du esan nahi ikasleak dena egin duenik edo ez duenik egin. Batzutan, aski izango dalako ikustea, naiz eta gero igual mezu bat bota behar eta mezu hori ez duen bota, bai? Baina, bueno, hori gutxi gora bera neurtuko duzue. Hau da, nolabait esateko ikuspegi orokorra, baina badago ikuspegi zehatzago bat eta nik uste dut ikasleentzat egokiagoa dena. Zehaztapen gehiago sakatzen badugu, hemen agertuko zaizkigu ikusten duzue unitatea eta unitate hortan egin beharrekoak, bai? Ondoan, zen nolako egoeran dagoen, bai? Ez, egin gabe daudelako, eta hemen noiz egina dagoen, bai? Orduan, ikastaro aurrera joan ala, hau dena betetzen joango da. Eta ikusi nahi badugu gainera, ikasleak ikusi nahi badu ze jarduera dan, aski du klikatzearekin eta zuzenean jarduera hortara joango da. Bai? Uste dut nahiko praktikoa dela, gogoratu hori bai, gure ikastarotan hainbeste jarduera daude, azkenean nahiko liosoa gertatzen dela, bai? Hemen behidatze orduan ikaslei ondo azaldu beharko zaie. Nola egin, azkenean tresna hau laguntzeko baita eta ez gehiago mareatzeko, bale? Ados? Bueno, esango diazuet, aio?